Ezer baino lehen, Euskal Herria Bildu koaliziotik Euskal Gizartea zoriendu nahi dugu Josu Uribe Etxebarriaren kasuaren amaierangatik. Azkenik, Uribe Etxebarriak bere gaixotasun larriari aurre egin ahal izango dio bere duintasun osoaren jabe. Berri on bat beraz. Hala eta guztiz ere, bere momentuan krisi humanitario bezala kalifikatu genuen kasu honen inguruan, pentsatzen dugu irakaspen batzuk atera behar ditugula etorkizunean berriro ere ez gertatzeko. Lehenik eta behin, ikasi behar izan dugu, ezin dela instintu basuenetatik legea aplikatu. Mendeku irizpide batetik. Aldez aurretik gertatutako inolako bidegabekeriarik edo sufrimendurik ari gutxiago. Helburu politikorik ezin du justifikatu tratu krudel edo gizagabeko bat. Jarrera hau lekuz kanpo dago. Jarrera hau are larriagoa da une politiko batean nun zauriak sendatu nahi diren. Aurkakoak izan diren posizioak empatiaz eta elkarrenganako errekonozimenduaz leundu nahi den honetan. Zorionez, azken hilabete hauetan, beste aurrekari importante batzuk ezagutu ahal izan dugu, hainbat Euskal Herritarrei aplikatu izan zaien salbuespenezko zigor sistemaren inguruan. Nazioarteko instantziek eskatu dute tratu txar eta tortura ikertzea. Estrasburgoko giza eskubideen auzitegiak gogor errefusatu du doktrina parot deritzona. Eta txokoan, nor eta entzutegi nazionalak preso larrien askatasunaren inguruan erabaki importante hau jaso genuen. Izan ere gure iritziz, Uribe Etxebarriaren askatasuna ez da ezeren amaiera. Beste 13 kate begi duen kate baten abia puntua baizik. Legeak lagundu behar du. Legeak bideak zabaldu behar ditu. Inoiz ez itxi. Legeak ezin du aurrera egitea zaildu edo zapustu. Ez da onargarria Uribe Etxebarriaren kasuan justiziak izaniko geldotasuna, berandutza. Parez pare justizi traketz batekin topo egin dugu askotan potere politikoaren menpe egon dana. Gero eta zilegitasun gutxiago duen justizi bat. Alperrik ordea. Kasu honekin, ikusi dugun bezala, oztopo guztien gainetik, giza eskubideek eta euren artean askatasunerako eskubidea aurrera bidea egiten du etengabe.